Hemen eraiki gaituztegu atalez atal, historia txatal honetan, lurrazal honetan. Non geure inguruari esanairik ezin baitiogu eman, non txamponak atzetan erdoiltzen baitzaizkigu, eta hildakoek keinu ulertezinak egiten baitizkigute, non geure ahotsak ere harrituta entzuten baititugu. Etorkizun hitza ahoskatu eta gu ez beste norbaitez ari garela uste dugu. Dena nonbait eraikitzen da, eta gu hemen. Hau, eraikin bat da, ekida bat. Lurrazal horren izena zakordatzerako, ikusi edertasuna zapalkuntza modu bilakatuta. Urrezko kateak gorputz gazteen lepoetan, atzapar koloretsuek bizkarretan utzitako markak. Nola gure lanabesei distira ateratzen diegun, horma zuri batean eskegita aurkitzeko gero. Edertasunaren zentzua ere ukatu digute, eta guk ederra den oro nahi dugu guretzat. Baina hau eraikin bat da, ekida bat, eta nola eta zertarako galdetzera dator. Arkatz batek lerro guztiak ditu aukeran, kontua da zein eskuri erantzuten dion. Edertasunari bestelako esanai bat eman dakioke, zapalduen eskuetara ekarriz gero. Artea mailu bat baino are gehiago izan dadin, geure ahotsak geure izan daitezen berriz. Eman digutenetik harago pentsa dezagun, eta ekar dezagun hitzera, doinura, irudira. Hemendik sortzen baitugu gaurdanik, izan gaitezkeen guztiak abitzen den eraikina. Hau, eraikin bat da, ekida bat. Ekida.